Euskal Herrian abeltzaintza topografiaren araberakoa da, eta egia ejan ez da munduko ejazena. Mendi, moino, ibar, mendi, moino. Beren lujetan plantatu zirelarik, euskaldunek egokitu behar izan zuten. Beharrik buru honekoak ziren. Mendien hartatzea zaila izan daitekeen, ez? Pentsatu zuten, aizue lagunak badugu zer nahi oian, zer nahi mendi eta bertan zer nahi abere jada belar guzia jatenari. Hestea elizateke ideia txarra behar bada. Ato, zertarako? Lagunduko gintuzkete mendien hartatzen eta noizpeit zinez goxe bagara. Zartainera. Horrela iritsi zen Euskal Etxaldeetara ardia. Zergatik ardia hasteko izen bikainak dituztelako adibidez? Manes buru beltza. Baina bereziki mendiaren hartatzeaz gain artilea eta esnea ematen dutelako. Esne horrekin besteak beste oso irati gazna famatua ekoizten da. Gazna horrek 1986an jatorri deitura kausitu zuen eta horrekin egiazko izar bilakatu zen. Haren ondoan, haragirako ezia jaza bat ere bada. Sasi ardia. Baita zer nahi esneko asuri ere. Zinez muinuinuak. Ardiak bakarrik ez usteko behi franko ere sartu zen lujaldera. Garaian etxaldeetan behia denetarako baliatzen zen. Lanetan laguntzen zuen esnea ematen baita haragia ere. Mistoa zela erraten zen, taloa bezala. Baina denborarekin jende gehiagorentzat ekoitzi behar izan zuten eta pentsatu zuten, ekoizpenaren optimizatzeko zergatik ez saiatu behia jazen gurutzatzen. Beraz egun, Akitaniako blonda da Ander eta jabe. Biziki polita izateaz gain, zinez emanko jabaita. Baina Euskal Herrian laborantza ondarea babesten denez, Pirenaika behiak ere badira. Behi eder eta azkar horiek mendietako etxaldeetan berriz sartzen ari dira. Azkenik, ardiekin egoteko sartu behiekin egoteko, baute da segia baino oberik. Euskal Herriko segiaren historia antzinatean hasten da. Gatzaren bidea, merkataritza, hots ibilbide epiko haukandu. Erdi aroan, milaka segi ibiltzen ziren transumantzian oianetan ezku jonez asetzen. Eta egun, segi transumantzia ejaldoia bukatu bada ere, segi azkuntzak irauten du. Kintoa jatorri deitura babestuarekin adibidez, laborantza estentsiboan hazi euskal segiak berriz plantatu dira, eta haragi eta xingar paregabeak ematen dituzte. Bistanda, lujaldean beste abere batzuk ere badira, baina Euskal Herriko abere hazkuntza laburbildu behar bagenu egokitzapena, aniztasuna eta bertako ahazen babesa aipatuko genituzke lehenik. Abere hoiek guziek, behi, ardi, segi, ahuntz edo ahate, euskal kultura aberasten dute. Baita gure azietak ere.